igandean jokatu zuen Ipsala Berri Zalak azken partida hegoaldean Azperekin. Zalak urte bukaeran arte jarraitu nahi zuen, lauterdiko txapelketan azkenekoz parte hartzeko, baina Azpek ez du nahi abete. Miarritzeko frontoian elkartu da Imanol Magro Berriako kasetariarekin, bertan jokatuko du agurreko partida martzoan. Pena pixkoa zain, baina bueno, ez dago hor gelditzen, ez? Gero aukera ditut orainik segitzeko, ezkerparetan hegoaldean edo hemen triketean, hasik orainik ez dut bukatu, ez, pelotarekin. Nola izan da bukaera biankasarekin? Nola bukatu duzu, gaizki, nola izan da? Bueno, egia esan, bueno, azkeneko hitzak Fernandonak mina segitu dut, ez? Bai, bueno, ja pasatu da, nik behar dut konzentratu azkeneko partidu hori ongi jokatu eta bueno, batez ere hori, ez? Agur polit bat egin hegoaldeko afixuari, ez? Jende asko bene atzetik izan da eta hori nahi nuke ongi eskertu, ez? Nola izan da, Ipar Euskal Herriko pelotari referentziala izate hegoaldean, nola izan da? Bueno, ez du gehiegi pentsatu, ez? Pentsatu niz beti ongi jokatzea, ene lana egitea, eta bueno, ez du gehiago pentsatzen, ez? Hortaz, igual zahartzean gehiago pentsatu dut, ez? Trinketean, jarretuko dut, ez da? Trinketean, garferekin? Bai, trinketean eta garferekin, eta hortarako, ez? Horrendik badut urte bat, igual gehiago ongi maniz segitzeko pelotan, eta bueno, hortarako pozik nago, ez? Ez dut bukatzen eta hori da importantena, ez zenetzat. Kontrarero bat. Pelotarik asko, segun nuke. Bat, bereziki gustatzen zitzaizuna edo gorrena zena edo... Denak. Konpainero bat. Bueno, asko izan ditut. Bueno, askorekin ongi konpondu, esateko bat Aitor. Aitor. Duda neukan, Aitor edo Oskar, esango zen. Bai. Biak pixkoat berdintxu dire, ez? Beti gauzak positibo ikusten dute, ez? Pilotaleko bat? Eibar, asteneko Eibar. Partidu bat? Finala, Eibaren kontra. Buruzurukoa. Ikusi duzu bideoa berriz ere? Ba, ikusi nuen, baina, bueno, aspaldin ez dut begiratu, ez? Ikusi nuen hor, 2008an partidu bukatuta, baina gehoztik ez dut hola begiratu, ez? Zer dauka honena, pelotak, profesionalak? Gortasun hori, ez? Eta hori egiten du, pues, pelotari dena behar du era eman, ez? Hor izateko, ez? Eta txarrena? Alde, zehoz etxarra baldin dauka? Txarrena, esango dut, presioa, ez? Presioa hori ez da, zomitaliz ez da eresa, ez, agontatzen. Palmaresari asko biratu diozu? Arduratu izan zaitu palmaresak? Ez asko, ez, ez du tola gehiagi begiratzen, ez. Tabernara batea sartu eta entzun duzu? Xarada. Nola eraman duzu, biskate, ezagun, ospetsu, izateri, ez tekin? Bueno, egia esan, bueno, beti zehozer egiten du, ez? Jendea, hola, taberna batean esaten du, osala, zen moduz, eta... Sentitu zara ezagun? Bueno, ezagun... Ezin beste, ez, bueno... Ez gara, ala ere... Ez da egin hori esan, estar... Ez gara olase, ez? Ubre munduan, bai, ezagutu gara, baina ez dago ola... Badago dopinik pilotan? Bueno, ez dakit nik ez dut inoiz zozer hartu, beti honi frontoian oso garbi, beti hori ikasi dut ez ola izatea, eta nik berakit irabazi duena, irabazi dut hene... fisikoarekin eta hene buruarekin, ez dut inoiz eta ez dut hori ere pentsatzen, ez, enetako ez da posible
titulo bat edo zehozer irabazi, ez, zehozer hartu ezkero, ez, azkenean ez duzu zuk bera irabazi, ez, eta hori hortarako nola esan hori ongi nago ene buruarekin, ez. Pilotari ez pazina, ez izango zenik gara? Eta git, esan duena igual periodista ikusten dut lan nahiko eresa dago, hasi que... Kastari! Seme edo alaba batek nahiko balu izan pelotari, ze esango zenik gara? Gundu guzen joke? Ba, esan gurik, bai, jokatzea, eta batez ere enekin jokatzeko, ez? Biak disuntatzeko, ez? Tututziko irazten, ez?